Egiz, karnavaletan astelen gabin erten genuen danok, jamei jozuk, behatzi jantzi ziren, berez, Karnaval de Venezia, zeago nahi bazu, orkestuko izutut, zein familia oso ginen, eta San Agustinen, ginen duen apai bat oso derra, kandela eta guzti, oso guztua, pasaben du. Eta zin, antifazakin eta maskaragin. Eta, karo, asko gabaz ez duten, espetiko horreien ezin ikusi dana, eta bada, behin ikusite bakarrekene gutxitxo eta asko esatzen ziren, ipini izazuz posizio bat, posizio bat, beterratan da, hola, bilatzen eta arriskotzu, porque ropa eta delika die, jetik ikutu iten du. Eta aurkezteko ere zehazan, zaile, hola manikile bat ditun, hortako, esnapen, eta behin gauit pentsatzen da, manikile nundo dendatan. Dendatan eskapatik onena, eta ikusmiri azpeitien danetzako ipintzeko, holako baino gauze hobioik, udaletxean guena eta proposamenen gozo, baina aurtengoago ez. Aurtengoago gau, beste bat, geuretzako handi bukatzeko, eta unitzen nien ikerari guztu bideia. Dorun izan txelen, aurten ezin banun urren gurteako. Jo hien, almohada hortan asko pentsatzenik. Eta pentsan hon, dauzako duzaukat, eta igual urren gurtu netzako egoik. Eta orduan zein nun, berriro, zaria bota motu nez, aurten nengo da. Lan pixket gehiago izango ez, baina aurkeztu ingo ez. Eta orduan den data junginen, bai izkusantzun odaletxik, den data junginen, eta den data nortu zeduen, idea honak iritu zitziren zila. Eta aparte da, herrikei bisitazun bat eman, karnaval giro hori. Hauek eiteko ideia sortu zitzidenei, alaba honek Edinburgo zau bizitzen, eta zean bilau zuen, txariti horietako baten, bitu lehenko garaiko oso patroia die, eta gitu ikusteko. Bai. Eta hemen markatu dauzket, eitakun, zein nola junlik egiten, eta metateik ataet patroia. Ideak eta hartutu, eta bine, hau una joia da netzako. Azpeitiko kasko zarrien, ipintzeko zantzidun odaletxiek omen izala, eta orduan hasi nintzen, alzoaran, bendi helena bizi, eta are da Julai, hilabeteko, hiloktan inolako, hilero nola iten un traje bat, are egun hortako, hilabete hortako nola da, titulipinen joan kaskada. Kaskada da, porque pusketaka ur, kaskada eroiko aliz bezala, izen hori pinin joan, zoze pinin bertzan da. Bestia pinedet, kaioan. Kaioana da, December, hilabeteko. Ezea, inglesez ipintzitu, inkastenen izena inglesa. Eta izena arkoiris. Eta parte egiten inglesa, partuzten da dana, arkoiris izena pinedet. Gero da, hirugarrena, Frida plazan, hori da Flora, hori da Maiatzeko. Eta Maiatzeko hori da loraz betetako bere gareko mes de las flores esatana, gero da bestie Pipesen, Pipesen dauket turkesa. Hori da, Luis da Otober indako, hori nebere biloba Luisen jantzile, gure prinsipitu bere kandelaru eta guzti. Gero bestie hemen, ederti dendan, hau nerie da, nik eman hona, izena du Versailles. Nau ginun apirili, April hori, izena ipinili. Gero, Lucio Albertini ipini den nire zemina, eta hori da Elegantz. Izena titulu ipini jo, oso doktori ditxiz da, eta guztu nindako da. Gero, bestia aireneko dendan, haren aurrez, aldai bilet, eta hain ipini nun Jun nindako da, eta zea da izena dauke kristal. Dana kristel arrizko ziler kolore izan da. Gelditzitza ezkit beste hiru dendan, bine bestirela, eta hasiko naiz, Luis Bentzaneko zaztu ipintzen, han izengoa galan izena dunen, eta are da Septemberren indako. Eta gero, ipinikoet Roma esen, eta Roma esen dihue jantzile oro. Hori da martxun indakoen erala baiorak mantzunik. Eta azkenegoz,
gu ginen behatzi hortan karnabaletan. Baina beste amendua dago, estilotako, maskara berdin dutxan, eta hori pineko du amena bat dena, elizkali gorpine dena. Eta izena ipiniko otoño. Hola, abrigo marroia da tercero eskunda bat, eta horrein gila. Hori pineko ditu giloia epila, eta horrekin jabukatzen. Eta azpitik giro derramateko, gire izena.